Carolina eta Lorea playara jundia, baina Aitxa Konstantinok ere ez dago etxean geratzerik nahi eta bere liburu hartuta Andrea eta Labakin joan da. Zer arraio, playan bukauko ez liburua. Baina playara iegaterakoan dana jendez beteta dagoala ikusten dau eta horregaitzik harri handi izeneko arrokara joatia pentsatzen dau. Ala jainkoa hau jendetza, hobe izango eta harri handira jutia. Ala baina ez ditxu, ez Alaba Lorea, ez Andre Carolina topatzen bertan. Arraioa, nun sartuko zian nere Andrea eta Alaba? Orduan, toailia zabaldu eta liburua irakurtzen hasi da. Baina ez dau bat ere tranquil eta eguzkixakin burua egoztia nahi ez dabanez uretaruntz juten da. Ez da pentsatu ere, nik uste honena uretara joatia izango dela. Bapatian, uretaruntz dixela, bere Alaba Lorea negarrez topatzen dau. Lorea, ezin negarri, ze pasatzen jatzu? Aitxa, galdu ina, ez dut amatxo topatzen. Aitxa, pentsatzen jartzen da eta esaten dio. Ba, galdu mazera eta ezin gozu amatxo topau, segatxik ez diguzuz eskribitzen. Beitxu, Lorea, zure izena eskribitxo dugu. Eskribitxuko dugu, ze pentsatzen jatzu. Letra handizikin eskribitxuko dugu gainera, bai horixe. Orduan, pospozik, Konstantino eta Lorea kantatzen hasi dira. Lore eta A, letra handixak, eskribitxuko dioguz. Lore eta A, letra handixak, eskribitxuko dioguz. Gero, beretoa ia zabaldu eta esan dio Loreari. Oin jarri hemen politxak. Bale ba, erantzun zion Loreak. Oso ongi, Lorea, ikusiko duzu zelako letra handixak eskribitxuko ditugun. Arrastua! Esan zion Aitxa gaixuari. Amaitxu zebenian, Lorea galdetu zion. Baina, bukatu dugu eskribitzen, Aitxa. Horixe, zer eskribitxu dugun ikusteko, igoz Aitxe harri handi batera. Bale! Lorea segitxuan igozan harri gainera, tantxe ikusi zitxuan letra gigantiak. Ui, hori nire izena da barren. Noski, Lorea, eta magikoa da gainera. Aitxa, munduko magorik honen azera. Izan zion. Momentu hortan, amatxo agertu zen azarre. Baina, nun ibil zara, Lorea? Bide magikoa itxen amatxo. Erantzun zion Alabak. Danak ibilizian bide magikoan ziarra intxitxika. Jupi! Esaten zaben. Baina amak ere bere bidea itxian naizaban. Tan ibilizian irurak. Carolina toaia gainean jarritxa, Konstantino astua bezala tiraka, eta Lorea txikixa barrezka, amatxontzat ere bide magikoa itxen.